Atena irabazi asmorik gabeko erakundea da 2001 sortua, eta bere xedea artearen bidez adimen desgaitasuna duten pertsonen garapen integrala sustatzea da, haien bizi kalitatea hobetuz eta haien bizi proiektuan lagunduz. Horretarako artea eta pedagogia uztartzen ditugu, artea bitarteko gisa erabiliz. Erakusketen bidez, gure lanaren zati bat ezagutarazten diogu gizarteari, pertsona guztien gaitasunak eta trebetasunak ikusaraziz, eta haien emozioak transmititzen ditugu kuadroen bidez. Horrela, gure kultura gero eta inklusiboagoa izaten laguntzen dugu. Nafarroako Loretan da gure 7. erakusketa. Bertan, gure ingurune hurbilari garrantzia eman nahi izan diogu gure lurraren edertasuna beste ikuspegi batetik nabarmenduz, eta leku ezberdinak kolore biziekin eta deigarriekin eraldatuz. Kuadroen bidez, Nafarroako leku eta monumentu esanguratsuenen ibilbidea egin dezakegu gure ingurunearen aniztasuna eta edertasuna islatuz. Pirinioetako herriak, Bardeetako basamortu itxurako paisaiak edo Done Jakue bidearen zati bat dira aukeratutako lekuetako batzuk. Margolan bakoitzarekin, artistek sakonago ezagutu ahal izan dute tokietan monumentu bakoitza. Haien historia arakatu dugu, haietan bizitako uneak eta oroitzapenak partekatuz, eta horrela, geure emozioak kuadroetan islatu ditugu. Lortutako emaitza, kolorez eta bizitzaz beteriko kuadroen erakusketa bat da. Behatzaileak gure lurra beste begirada batekin zeharkatzera eramango duena.